Egunkaren hasi nintzen ni lanean, ura itxi ondoren berrian jarraitu dut. Gaur egun arte, asko ikasi dut, askotan esaten dugu hori, baina nik asko dana ikasi dut hemen. Profesionalki aukera ezin hobea izan dut, pertsonalki ere bizitzako ziklo garrantzitsuenak eman ditut. Eta gaur egun proiektu bat partekatzen dut, talde batekin, balioak ditun proiektu bat, uste dut etxe bat horrelako zerbait bada, ez? Hasten da pertsona bat, hasten den pertsona bat, konpartitzen duena, partekatzen duena proiektu bat, hori da, berria, bai. Paperatik gatoz, digitalera goaz, eta hor gure negozioaren ikuspegitik gure diru sarrera tradizionalak, egunkari salmentak, publizitate digitalera pasa behar dugu. Horrek esan nahi du berria lagun handitu, komunitatea handitu behar dugula, publizitate, eduki digitalen bitartez diru sarrerak handitu behar ditugula, komunitate hori engaiatu handitu behar dugu, negozio ikuspegitik diru irteerak ere orekatzen, oreka horretan asmatu behar dugu. Egiten ari gera, baina negozio ereduen aldetikan bertsioak eta laguntzak ere behar ditugu. Sendotasuna gure proiektua, sendoa da. Esan izan dut, atzean talde sendoa du, proiektu sendoa, kazetaritza sendoa egiten dugu, eta Euskaldunon tokia da berria gaur egun, hori da gure sendotasuna. Erreferentziazko, euskarazko kazetaritza egitea, hori esan dugu behin eta berriz. Zer da hori, gaur egun bizi ditugun egoera konplikatua, arazo, kezkei erantzutea, gaiekin, enfokeekin, testuingurua, datuk, informatzea. Hori da kazetaritza esanguratsua egitea, ahaztu gabe konsumo bideak areagotu egin direla, paperetik digitalera, horrek esan nahi du podcastak, ikus-entzunezkoak indartu behar ditugula, asmatu behar dugula horretan, eta referentzialtasuna hortan konsumo eta edukian. Komunitatea gure proiektuaren izaera, lurra, sustraia dana da. Proiektu herritarra gera, milaka herritarrek egindako ekarpenari esker sortu genuen berria. Gaur egun komunitate sendo bat sostengatzen gaitu, komunitate sendo bateko sostengatzen gaitu. Komunitate, irakurle komunitate anitza dugu, badakigu. Exigentea ere berriarekin, berria babesten dute, maite dute, baina exigentzia bat dago ere bai. Hor, erreferentziazko kazetaritza independentea eta kalitatezkoa, hori da eskaera eta hori da buruan izan behar duguna. Azkeneko gure eginkizunari buruz galdetu diegu, eginkizuna betetzen ari ote garen, trantsizio horretan asmatzen ari garen, balorazioa ona da, baina exigentea ere bai, hor egon behar dugu, euskara, kazetaritza, erreferentziazkoak dira, beharrezkoak dira gaur egun, horri erantzun behar dugu. Baloratzen dute alegina, berria taldeak eta lan taldeak egiten duen alegina, ondo baloratzen da euskarari, gaiari eman zaion tokia, feminismoari, tokiko informazioari. Nik uste dut bat egiten duela gu egiten ari garen prozesuarekin, gero eta gehiago galdetzen diegu, gero eta gehiago gertuago egon nahi dugulako, eta horrekin geratuko nintzateke, eskaera horrekin kalitatezko eta independentea den kazetaritza egiteko konpromiso eskaerarekin. Uste dut azkeneko urtetan ahalegina egin dugula taldea zaintzeko, lan baldintzak txukuntzeko, lanaldiak, lankarrak, eta taldeak hori eskertzen du, baina ia da berria taldean, talde moduan erronka dakagu ere soldatekin, lan baldintzak soldatekin, eskaera ere hori hor dago, hori ere jaso dugu. Eta jaso dugu ere bai proiektu bezala transmisioa lantzea. Inertzia aurrera goaz, baina inertzia baino zerbait gehiago dago hemen atzean eta hori zaintzea. Iban Arregi lankideari entzun diogu azkeneko astetan ardura partekatua, ez? Ardura partekatua, lidergoa, elkarlana, balioa ematea berriari eta oro har euskarazko komunikabidei osatzen duten mapa, komunikazio mapa hori
egonkortzen jarraitzeko, hor behar den ahalegina, inbertsioak, baliabideak, hortan kokatzeko, hori eskatuko nuke. Garrantzitsua da. Euskararen normalizazioarako eta euskal herritarren koheksiorako elementu estrategikoa da. Euskeraz egiten dugu egunero lan, euskara taldeak oso ondo esaten du bezala euskeraz egunero sortzen dugu, mundu bat, pertsonai batzuekin, kontestu, kontakizun berriak euskeraz egiten dugu egunero, eta hori euskarari ematen diogu, euskarak ere berriari ematen dio, eta hori ikusi behar da eta zaindu egin behar da. Lehentasuna da arduretara ekartzea, egin dugun bezala azkeneko urteetan. Hor dakagun, esango nuke, bi lerro, bat da kazetaritza feminista eta bestea da lan ingurune osasuntsu eta feminista. Horren atzean dago gogoeta, dago formazioa, dago praktika, eta nik esango nuke guretzat lehentasuna dela denok parte hartzea horretan, praktikan, formazioan, gogoetan, denon artean egitea hori dela lehentasuna.